Kaixo, nire izena Ana Sancho da, eta Teknun ingenieritza eskolan egiten dut lan, bai irakasle zein ikerlari bezala. Nire ikerkuntza arloa ingenieritza biomedikoaren barruan kokatzen da, eta zehatzago esan da, eunen ingenieritzan arloan esango nukenik, eta bertan, eunen zein zelulen gogortasunak zein eragin izan dezaken hainbat gaixotasunetan, eta zehatzago esan da minbizian, hortan oinarritzen da. Motivazioa edo ikerkuntza hauen arrazoia da batez ere ikusten dudalako ingenieritzak lan handia egin dezakela biologoek egiten dutenari lotuta eta medikuek egiten dutenari lotuta. Osagarri bezala ikusiko nuke ezagutzan sakonago ibiltzeko.